Biele Group orain dela ba 47-48 sortutako urte sortutako enpresa bada. Bertan batiz bat ingenieritza bada, porque guk egiten duguna da ez da hau makina klase bat, o estandar bat, o katalogo bat, nun azaltzeien ze makina saldu berdien, baizik eta bezero bat, etortze bat bada esate duze behar dazken, eta horren arabera gukite dugu diseinatu, eta gero diseinatuta ondoren ba, materiala erosi, eta hemen montatu, eta martxan jarri. Biele Group esate deunen, klaro, gu dazkau, hemen bertan, bueno, Biele Group azera baten sortu zen hemen Azpeitin, Landeta auzo baten, bueno, horringuruko herritxi, bueno, Azpeiti ondoko auzo baten hasi zen lanen, taller bat, bi bazkide bakarri zituen. Kau, zan inguru bat, batiz bat, zana egur fabrika asko zeudenak eta ziginen horrekin lanin, ez da, ba, hauei mantenimentu mateko. Orduan, ba, horra azizin bil langile, gero amarrea bihurtu zen, eta gaur egun Biele hemen Azpeitiko planta honetan, oin urreztilean da ona, ongoie 200 inguru. Orduan, Biele Group esate da honen, dazkau, beste ofizinatxo bat, dakaula estatu batuetan, hor daude, tekniko batzuk dienak programatzaileek eta batiz bat mekanikuek dala asistentzia emateko bezeruei eta gero beste badako baita Txinan sortuta. Eta han daude ba 7 bat langile eta Txinan berdina asistentzia emateko. Baina gero dakau beste planta bat lehen erosik enduna da hola Navarrete, Riojan, han daude 50 bat langile. Orduan grupo guztien egongo gea ba 260-80 balau. Gu gauden zonalde hontan ba Azpeitin hori, Azkoiti, Urreztila, Errezi, ba, inguru horretan gaude. Orduan jende gehien guk, zango nuke euneko 80 hemen bertakuk, euneko 100, euskaraz hitz egiten dugu eguneroko bizitzan. Orduan ez da bat erraza izeten, ba hori, ba, lanea o zenbait okita junber bat beste hizkuntza batzutan hitz egitea, ez? Orduan gure bizitzan, ba nahi gabe, ba haite dugu euneko 100 ba, euskaraz. Egile esan gure lan klaseagatik eta dazkan beste planta eta beste tailerragatik eta dana batzutan ez da hain erreza izaten, ba dana euskeraz ematie, ba porque bezerukin eta beste hizkuntzatan hitzite dugu eta gero dakaulako beste bat da hola Riojan eta erdera hitzite dugu. Egile da ba gure influentzio oso nabarmena dala eta zenbait kasutan ba ja ikasten hasita daude hitz batzuk, solte batzuk euskeraz behitzen Navarretako plantan, porque esate aldaketak, la hoja de aldaketak, ba, horrelako adibidik, ez? Gu, bueno, euskeran dinamika honekin damak izkigu ja 15 bat urte 16, porque Azpeitiko udaletxeko hor jarri zuen laguntza bat, eta hori dena. Egin ditugu zenbait gauza euskaran bueltan, ba hori ez, ba, dokumentazioa, ba, hori banak euskeratu, revistatxo bat jarri, jolazak egin, zenbait gauza, ba, jendia animatzeko. Eta aliatu zen momentu baten, klar, ja hizkuntza politika arautu inbertzana. Eta jendei pixka bildurra emate jo, porque olako enpresa bat dala, entre comillas, izango zana, ba, mundiala, universala zana, porque mundu guztien gaudelako, esatezunen hizkuntza politika arautu berdeu, jende guztien pentsatzeu. Bai, baina euskeraz saltzea nola jungo ez ni alemanera. Hizkuntza politika ez da euskeraz saltzea alemanera jutia. Horixe da, hizkuntza politika batek arautze duna da, ni alemanera jun berbat manaiz, aleman ezaiatuko naizela egiten bezerukin, eta ari bialdu berrizkoten dokumentuk eta gauzak, ba, zaiatuko naizela aleman ez egiten. Arautzi, kostatu zitzaigun, eta seguraski aldatu berko dugu, urtin, urtin. Baina gu behi jarri genduen klaru, proiektu bat lortzen da momentun, porque gu, momentu guztien proiektu eskaite du lana, proiektu bat lortzen da momentun, proiektu hortako hizkuntza ningo deula lan, nik bizi guztien euskaraz ikasi izen dut, eta hori uste pila dazkatela ja, baina bueno, euskeraz, eta egile da, bizigea, ba hori, euskeraz zitezu, euskeraz dazkatzu liburuek, euskeraz irakaslek, eta bukatzezu karrera, eta hori dana, eta zartzezea lanen, eta aztezea lanen, eta dazkatzu zenbait gauza, euskeraz zitzen egitezu, baina aztezea, ba, dokumentazio aldetik dazkat erderaz, programa dazkat erderaz, beste batzuk inglesez, aztezea, ba, hitz egiten egunero hitzen berdezunakin, porque enpresa baten, igual, claro, aurreko bizitza hortan ez da kasu, igual adibidez hainbeste komunikazio erakundekin, ez da kasu ez gobierno eusko jaurlaritzakin, ez diputazioekin, eta hori dana, ez? Eta ja, enpresa baten zartzezanen, erakunde horiekin danekin larien hazi bertzanen, konturatzezea, lanpila daula iteko, porque zenbaitetan hartzezu, eta esatezu, ui, ba hemen, behitu, ba, jarri dugute laguntza bat, baina laguntza dago bakarrik erdaraz betetzeko, o gazteleraz. Ez dakizenekin itzin berde, eta bakarrik itzegin laike gazteleraz.
eta konturatzen za gauza pilataz. Eta claro, ni bai faltan botatzena, porque claro, Azpeiti bezalako herri txiki baten gaude enpresa gutxi eta indar gutxi dugun enpresak, baina claro, Gipuzko bat Euskal Herri baten mailan jartze bat magea, gero eta enpresa gehiago, eta ikuste bat da berro hori da hori, indar gehiago iteko kapazitateako, eta nik uste oso berresku da laurako erakundik eukitzit besten iritzi jaso baita, eta danan artien, ba, lortzi zenbait gauza, ez? Ba, hori, ba, programa informatikuk euskeraz, erakunde batzutan bara zu bat daude ba, euskeraz, eta nik uste egin dezakegula horri indar pixkat, eta gero baita, jendie, ba, entzuten jutean bezala, ba, behaiek arduratu oitei, eta nik uste baita proposamen gehiago dituela euskera zeiteko. Ordu niretzako olako erakundetan eta olako taldiek itie da oso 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 garrantzitsua. Politikan min asko inezen digu, eta gaina urte askotan igual jendiek kontzetu bezala daka euskera bultzatzie, euskera nalde itie, eta hori dana dela politikamente arlo batetik jutean jendintzako dala, ez? Eta hori nik uste burundanak zartuta da, kaula, orduan ni euskaran alde jutean alman nahi, supuestamente nien naiz, ba, partidu politiko ontakue. Kez luke laula izen berko, eta ez dakala zer ikusik. Baina nik uste hori asko zartuta da, kaula, eta enpresa mailan era horta jokatzire, nik uste kontzetu hori dakala jendik, hau da, joe, nola jungo naiz ni euskaran alde eta ez dakiz eta bestie, horrez ez da nahi du, gugeala pixkat enpresa, eskerreko enpresa bat eta ez eskuiko enpresa bat, kestaka bat zentzuik, baina nik uste gure sozietadiko hola hartuta dakala, eta dauden euskaldun handienak, askotan, behiek die, igual, gehien erderaz idazte bena, erderaz dazke bena dokumentuk eta hori, eta zatezu baino nolatan, eta askotan ez dielako jaustene bai, porque eskola bukatzean momentutik, iruitzea, como que ja hemendik aurrea dana egin berdeu gazteleraz. O gaztelerako dokumentu dakau, gaztelerako zea dakau, gaztelerako legi edazkeu, gaztelerazko. Eta egile da inguru guztile gazteleraz josita dakaula, eta nik uste konturatu gabe jartze gala papel horretan. Ez luke horrela izen behar, baina. Ni pentsatze gaztiek zartzen nahi dien einien, gerentzira eta hori, porque enpresa baten batiz bat langilegoak inderra badaka, baino, a ber, enpresak gehiengo baten, ez baldin bada behintzat, zera kooperatiba bat, gerentik bultzatzea baldin badu zerbait, ertengo da, gerente bat ez baldin bada bere alde, o ez baldin badu sinisten hortan, seguraski ez da aurreak hartengo. Orduan, hor apoio importantea da berda, ba hori ez, ba, goiko manduk, klaru eukitzi hori, ba, aurrea bota alizeteko eta indarra eukia alizeteko. Baina berdina gertatzea emakumikin, plante igualdad da hori dana. Gero eta jende gehiago eta gerente gehiago eta jartza almaien eskak segurazki igualtasun hori lortuko gehiago eta ez baldin badago askotan ez geha jauzire egiten nola daun. Ba, euskerak inek uste antzeko parezio dara. Bezero baten etxak humer ginen, lan bat itea, behak zazkeben segurtasun arau batzuk eta hola arau panfleto basiko bat, bazekiben gu ginela jutekuek, euskeraz itzite gendula, eta prestatu zizkiguen dokumento danak euskeraz. Eta junginen ara, eta izentzen oso harraru, porque instruzioak eta zeuden euskeraz prestatuta, eta guretzako izentzen oso pozgarria. Eta beste zenbait bezerokin dare, bai interesa badak, porque gure kulturan ikustet jende asko ezaguna itezako bela, eta galdeketak eta zenbaitetan bai izkuntza bestie eta horrelako gozetan. Baina narri garri jena eta ondona jokatu zen izentzen bezeronek, euskeraz prestatu ziguenen seguridadeteko arau, ez dakin nun lortu zeben, eta ez dakin zenekin. Baina oso harrigarria, bai, eta oso polita esango nuke. Balio erantzia emango liokena gure kasuan izango litzeke, ez balio erantzia. Gure kasuan behintzat beharrezkoa izango litzeke, porque hemen kontu neuki berdeu jende gehiengo bat, beste hizkuntza baten itziten ez litzeke lako modu ongo. Orduan, ez da bate egokile gelditzen bilera batein, eta zuk nahi dezun guztia ezin komunikau alizeti, porque beste hizkuntza baten obligatuta zaude, eta bueno, bai, itzeitezuta hola, baina igual baita pixka lotzatu oite geha, obesti, porque hemen desberdin gertatzea, hemen euskeraz itzeite du, eta erderaz, nola ez deun oso ondo iten gazteleraz, o inglesez obesti, lotzatu gehiagite geha, eta ez geha zabaltzen, ez? Eta nik ustez, ba, enpresa batik balioa emango jola, ba, hori, ba, gaur egun gero eta gazte gehiago gaian, daudela danak euskeraz ikasi dituzten pertsonak etortzen diela lanea, etorri, eta derrepete txoke hori itie,
euskaraz bizi guztia eta derrepente hasi ber naiz gazteleraz o beste hizkuntza baten lanen ez dela erresa eta nik uste etorri eta batiz bat gaztiek eta etortzeko erabat dela etorri eta ikustie ba hemen euskaraz iteala eta bea ba azpeitiko bat izen da ba lasein dezaken toki badala eta hori dana. Bueno, inkluso euki dugu, txina bat gure plantillan dago lanen eta bueno, ba pizkatara ruitezun porque beakin txino bueno, inglesez komunikatu berriz ete ginen, baina bueno, pixkanaka da euskaraz ikasten eta bueno, aiatzen momentu bat nik uste ba azkenen ikasten jutela inguru exigitzen una hoxe da azkau bi baita etzebenak euskaraz iten eta gaur egun dana euskaraz itebena. Eta da da ona eta bueno, ba azkenen ez zabaltzen jutezea eta nik uste enpresa ez dakit. Enpresa handi bat o pixkat inderra dakan enpresa bat euskara azkute bat bada inguruko txiki danak ba horrekin amoldatu iteala, porque zukite dituzun eskariak euskara zite baituzu, fakturak eskatze baituzu euskara ziteko bestia, behaileke indartu iteiela eta jauzi iteiela, porque hemen gertatzen arazu da jende asko ez dela jausten, ba hori, euskara zo gaztelera zitun, behantzako normala da hola itie eta ez da jausten, ba hori, ba gaztelera zindezu, o hau ez dezu, eta nik uste arazo larri horietako bat hori dakeula, ez jauztie jendie, ba hori. Beste hizkuntza batetan egala lana, gure hizkuntza euskara da ni.